And it's time to say enough. Enough of brutalizing biodiversity. Enough of killing ourselves with carbon. Enough of treating nature like a toilet. Aski da, ez dezagun ingurumena tratatu komuneko zuloa izango balitz bezala. Horixe da Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusiak aldarrikatu duena, Glasgown bertan planeta salbatzeko azken aukeretako bat izan daitekeen COP26 goi bileran. Munduko agintariek azaroaren 12 arteko epea dute erronka bati aurre egiteko. Mende honen amaieran temperaturaren igoera 1,5 graduzentigradura mugatzea. Dagoeneko lortu dute lehen akordioa. 2030erako desforestazioa geldiarazteara konprometitu dira 100 estatu, baino gehiago. Kaixo guztioi, eguardion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Azaroak biditu, asteartea da eta Eskoziara begira jarraitzen dugu, Glasgowko goi bilera horretara izan ere, esan bezala, azken aukera izan daiteke lurraren gehiegizko berotzea ekiditeko. Egungo konpromisoekin izan ere urrun dago helburu hori. Glasgowera egin dute ibilbidea oinez hainbat aktivista klimatikok Eskoziara bertara heldu dira eta goi bileraren kanpoan dira gizarte zibilaren aldarrikapenen berri emateko munduko agintari politikoei. Horietako bat da Veronika Van Horenbeke, Extinction Rebellion taldeko kidea. Nabarmendu duenez, aldaketa ez da soilik bilkuratik etorriko. Hemen gaude, Glasgow. Batez ere gaurko aurtengo bilara oso garrantzitsua delako, klabea izango delako. Klima aldaketaren ondorioak gero eta txarragoak direla ikus dezakegu eta gero eta asti gutxiago daukagu gauzak egiteko. Eta ikus dezakegu nola politikariak daramatzate 30 urte kopak egiten, baina ez dute ezer aldatzen. Orduan, gizartetik presioa egin nahi dugu hor zerbait aldatzeko, ez? Orduan, beharrezko izango litzateke maila globalean akordio bat lortzea, noski baietz beharrezkoa da bai bakoitzaren lekuan gauzak akzioak hartzea, baina kasu honetan adibidez benetako konpromisoa hartu behar da herrialde guztien partez. Aldatzeko ahalegin handia egin behar da, oso zaila da, baina guztiz beharrezkoa. Inertzia bat daukagu, baina inertzia horrekin kolapsora goaz, orduan hori guztiz beharrezkoa da aldatzea. Orduan egia esan behar dute, garaia heldu da egia esateko, gero gasen emisioak murriztu behar ditugu leku guztietan, batez ere iparraldeko herrialdetan, eta gero konponbidea emateko abotza eman behar diogu herriari, ez? Azkenean, Extinction Rebellionetik proposatzen ditugu herritarren batzarrak. Eta horrela, gizarteak erabakiak hartu dezake, baina lobbyen eta enpresa handien presioak jaso barik, ez? Eta guzti hori egitea justizia klimatikoarekin guztiz. Eta COP26 goi bilera horretan ere izango dira Euskal Herriko ordezkaritza politiko zabala. Udane Arbeo Gasteiz adituek mezu garbia eman dute. Konpromisoak eta neurriak hartu behar direla berehala. Eusko Jaurlaritza bertan egongo da, esan bezala, zeintzuk dira hartuko dituen konpromisoak edo zein da Eusko Jaurlaritzaren jarrera. Esan bezala, Jaurlaritza bertan izango da Nazio Batuek bultzatutako ingurumen klimatikoaren aldeko aliantza osatzen duten mundu osoko 22 eskualdetako bat. Izanik, Arantxa Tapia ekonomiaren jasangarritasun garapen eta ingurumeneko sailburua Glasgown izango da azaroaren 4 til 8 bitartean, eta bertan energiari, industriari eta biodibertsitateari buruzko ekitaldietan parte hartuko du eta erakundeek eta eskualdeek klimaren aldeko ekintzetan izango duten eginkizuna aztertuko dute. Testuinguru honetan Arantxa Tapiak Euskadiko Net Zero superindustria klusterra aurkeztu du eta sailburuak adierazi duenez hori izango da Euskal Industriak munduko ekonomia foroarekin 2050 urterako zero emisio garbi izateko duen
konpromisoa betetzeko lehen urratsa. Ekimen honekin Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako industriaren deskarbonizazioaren aitzindari bihurtu nahi du Jaurlaritzak. Eta izango da, mundu mailan World Economic Forumek martxan jarri duen ekimen global baten parte. Esan genezake Euskadin isurtzen den guztiaren 46% gutxi gorabehera industriatik datorrela. Eta hori deusestea, hori jeistea izugarrizko erronka dugula eta horretarako pres gaude momentu honetan. Eusko Jaurlaritzak soilik ez, Euskal Herria Bilduk ere ordezkariak bidaliko ditu Glasgowen egiten ari diren goi bilera horretara, zein da koalizioaren jarrera? Bai, Bildu kezkatuta joan da COP26ra maila globalean eta tokian tokiko aurrerapenak nahikoak ez direla adieraziz. Mikel Otero Bilduko legebiltzarkideak emandako datuen arabera, Europako Batasunan 24% murriztu dituzte berotegi gasak 1990 eta 90 urtetik, aldiz Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 11% murriztu dira isurketak eta 4,5% murriztu dira Hego Euskal Herri osoan. Horiek horrela salatu du oso urrun daudela Europako datuetatik eta azpimarratu du Glasgowkoa garrantzi bereziko hitzordua dela. Zentzu honetan, Bildu kritiko agertu da Eusko Jaurlaritzarekin eta salatu du Jaurlaritzaren anbizio klimatikoa azken urteetan eskatutakoaren oso azpitik egon dela. Azken gobernuak eta baita aurrekoek ere, klima larrialdiari aurre egiteko anbizio gutxirekin jokatu dute, energia berriztagarriak ez ditugu nahikoa garatu, eta baliabide fosilekiko izugarrizko menpekotasuna daukagu, eta hau gas fosilari lotutako ibilbide baten ondorio argia dela azpimarratu nahi dugu. Gurera bueltatuz, azken egunotako albistea da Bergaran martxan jarri nahi duten pirolisi bidezko proiektu hori, bada Bergarako udalak berak ere kezka agertu du. Bai, Balogrin paper enpresak ez ditu Bergarako Larramendi industrialdean kokatzeko baldintzak betetzen, ez oraingoz behintzat, eta hori ala Bergarako udalak informazioa bildu eta lantegiak izango lukeen eragina aztertu ondoren kezka agertu du. Bergarako udalak kezka agertu du paper hondakinen lantegia dela eta. Balogrin paper enpresak Larramendi poligonoan paper industriaren hondakinen tratamendurako ezarri nahi duen plantaren inguruan informazioa edukia ala zalantza gareagotu zaizkio Bergarako udalari. Izan ere ikusi ahal izan dute enpresak hasieran udalan egin zuen eskaeran jarri zuen jardueraren kontzeptua eta ondoren Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailan egin dituen eskaeretan jarri duen kontzeptua desberdinak direla. Gai teknikoak aztertuko die eta beste zalantza Jaurlaritzari da hasi dotzago ingurumen baimenarekin aurrera ingo balitz argitsu eta kontuan izateko. Aipatu bezala Balogrin enpresak Larramendi poligonoan jarduera ezartzeko egin zuen eskaera bateragarria Bergarako plan orokorrarekin eta ondorioz udalak baimena eman zion. Une honetan igorritako hirigintza bateragarritasun txostena berrikusten dabil udala, Bergarako arau urbanistikoetara egokitzen den edo ez ziurtatzeko. Nahi dugu gure herrixan enpresa berriak sortzea eta kanpotik etorritzakoak bertan esartzea eta errotzea. Bergarako egun ekonomiko indartsu izan dein, Bergararen ongizatea eta bizikalia bermatzeko lanian gabiltz. Baina ez dugu edozein modutan nahi, berme batzuk behar ditugu. Ziurgabetasun giro honek albo kalteak ere ekar ditzake eta lehen zantzuak ikusten ari dira dagoeneko. Baldintza honetan, enpresa hau Larramendiko poligonoan esartzeak beste enpresa batzuk usatuko dituenan konfirmazioa daukagu momentu honetan. Eta etorkizuna begira, epen motzet hartanean, 100 lanpostu egon leike jokuan. Testuinguru honetan udalak adierazi du hurrengo egun eta asteetan zabalduta dituzten arloetan pausuak ematen jarraituko dutela, eragile eta enpresekin gaia lantzen eta jarraipen zorrotza egiten. Eskerrik asko, Dane Arbeo. Mi esker. Eta Bilbon mugimendu antiespezistak manifestazioa egin du bart animalien askapena aldarrikatzeko. Orroak plazara lelopean 100 pertsona atera dira kalera animalien askapenaren alde eta euren esplotazioaren aurka. Nor taldeko Maialen Zaguesek hartu du hitza bukaeran, zapalkuntza ororen aurka egiteko beharra azpimarratu du. Askatasuna eta emantzipazioa helmuga duen bide horretan, zapalkuntza ororen aurka egin behar dugu. Eta zapaldu ororen aitortzak bilakatu behar gaitu borrokakide.
Kapitalak hiltegiko langilea esplotatzen du. Kapitalak hiltegian akabatzen duten animalia esplotatzen eta zapaltzen du. Kapitalismoaren katea apurtzeko garaia dugu. Gure lepoak lotzen dituena, bai eta gizakiz besteko animalien lotzen dituenak ere. Izan gaitezen buru jabe, baina inor gure menpe hartu gabe. Askatasunaren bila egiten dute horro animaliek. Isilik direnean ere, askatasunaren bila egiten dute horro. Erresistitzen ari direlako gure borroka zor diegu. Gora animalien askapena! Eta argindarraren prezioak goia jotzen jarraitzen du asterik aste. 60 igoko da astearte honetan, atzoko prezioarekin konparatuta, bataz besteko prezioa 126 euro izango dira megabat orduko. 2 egunez jarraian, megabat ordua 100 euroko langatik behera egon ostean berriro ere egin du gora argiaren balioak. Iazko datuekin alderatuta, laukoiztu eginda argindarraren prezioa. Bitartean, Algeriak itxi egin du Maroko zeharkatu Seberiar penintzula hornitzen duen gasbidea. Gazaren eta argindarraren prezioak errekorretan daudela eta neguari begira gaz erreserbak osatzeko premia gero eta handiagoa dela, kontinentearen alde banatan izan dira murrizketak. Magreb eta Europaren arteko gasbidea ixteaz gain, Ukrainak salatu du herrialdea zeharkatzen duten gasbideetan urrian baino gas gutxiago ari dela ponpatzen Errusia. Algeriak ziurtatu du dena den, Magreb eta Europarteko gasbidea ixtearekin ez dela gutxituko Iberiar penintzularako gas hornidura, beste gasbide batzuk baliatuko dituelako. Eta besteak beste energiaren prezioaren gorakadaren ondorioz izan da baita ere inflazioa igoarazi duena. Prezioek 1992tik izandako urtearteko igoerarik handiena izan dute urrian 5,5%. Ondorioz erosketa saskia nabarmen igo da azken 3 hilekoan eta honen kausak aztertu ditu Julen Bollain ekonomialariak eta horren ondorioak ekiditeko ere lanpostuen artean edota irtenbide gisa hobeto esan da soldataren igoera beharrezkoa dela aldarrikatu du. Hiru dira inflazioaren arrazoiak. Alde batetik dakau materia primen edo lehen gaien garestitzeak, nazioarteko merkatuan garestitu izan diatzenak. Bigarrenik dakagu energiaren prezioaren garestitzea, ikusi dugu argindarrarekin eta gertatzen ari da guztia, baina hau nazioarteko merkatuan ere gertatu da, barik bat, gasaren garestitzearekin, ez. Eta hirugarrenik dakagu garraioan gertatzen ari dan krisia. Hau zergatik gertatzea? Azken finean, ekonomia geldituta egotetikan, pasatzen da ekonomia zabaltzera eta hor, eskaria modu pelabur batean asko igotzen da, eta eskaintzak ez daka oindio koreka hori hartuta, eta ezin dio eskari guzti horri aurre egin, ez? Beraz, garraioan arazoak gertatzen diaz, garraioak garestitu itxen diaz bebai, argindarra edo energia garestitzen dalako, eta kuello egoteia deritzugunak kastelaniaz gertatzen diaz mundu mailako hainbat portutan, ez? Honek guztia, dakartza, lehen gaiak erostea, eta lehen gai hoien garraio guztiak gehi argindarraren garestitzea, dakartza prezioen igoera bat. Hau da, eskaria handiagoa da, eskaintza baino. Kontsumitzaileon edo langileon erosahalmenaren murrizketa bat. Hau da, langileok gure soldatekin pasadan urtean erosten genduna baino gutxiago erosia aldogu. Hau kontutan eukibia dugu gainera, 2008ko krisiaretik oinarte, langileen erosahalmena 20% jada jetxi izan dela. Beraz honek areagotu itzen dau langileriaren pobrezia maila. Edo honi aurre egiteko zer egin beharko genuken? Soldatak igotzea, ez? Inflazio hori soldatetara pasatzea eta langilek gutxienez pasan urtean zuten erosahalmena berbera izatea. Gehiago baldin bada, ere eta hobeto ze, kontsumoa ere berraktibatu egingo da eta guztion ekonomia modu osasungarri batean egongo litzatekela. Bitartean, Madrilen lan erreformaren arira egondako desadostasunak alde batera usteko hitzordua du gaur Moncloak. Bihar eragile sozialekin du bilera gobernu koalizioak eta jarrera bateratua adostu nahian dabil. Yolanda Díazek ziurtatu duenez, lan erreforma bertan bera usteko konpromisoa hartuko du.
Baina bitartean, Sánchezek beste parametro batzuetan mintzatu da. Ez du lan erreforma indargabetzeari buruz hitz egin, lan merkatua modernistatzeaz baizik. Gobernuaren helburua da azaroan bertan akordioa ixtea, abenduan onartzea eta urtarrilean indarrean egotea. Eta Madrilgo aurrekontu proiektua eztabaidatuko den aste berdinean Asbiami, Euskadiko amiantoaren biktimen elkarteak elkarretaratzeak deitu ditu azaroaren 4an, Donostian, Bilbon eta Laudion, Madrilgo gobernuari eskatzeko amiantoaren biktimentzako funtsa eratzea edota onartzea. Jesus Uskudun, Asbiamieko bozeramailea dugu pantailaren beste aldean, xehetasun guztiak emateko. Eguardion, ongi etorria? Eguardion. Esan bezala, urteak daramatzazue funtz hau eskatzen, izan ere apirilean Madrilek argi berdea eman zion aurre proiektuari, baina zuen kezka zen ez atzera ez aurrera gelditzea akordio hori, eta momentuz behintzat ez da biderik zabaldu horretarako. Nola ikusten duzu egoera? Bueno, gure iruditzen zaigu presupuestoetan ez baldin badago diru kantitate bat hortara bidea dauta, jai dakagula. Eta askotan, jendeak usten du, naiz sententziak lortu zenbait enpresa kalte ordainak ordaintzea behartuta, hori irudi ez da orokorra. Jende asko gelditzen da inongo ondorenik gabe. Zergatik, enpresa desagertu dalako, pentsa, emakumeak etxen kutsatu dienak gizonen erropa garbituz amiantokin kutsauta zeudelako, o inguru giroan kutsautakoak. Orduan iruditzaigu hemen ardura politikoa daola, bai enpresena eta bai estatuarena, eta behar beharrezkoa funtsa hori sortu eta gutxi gehiago gutxinez kalte ordainak eta erreparazio bat kalte horienak. Esan duzu izan ere oso zaila da, amiantoaren biktimen aitortza hori egikaritzea, eta esan duzu, ez baldin badago partida bat horretarako estatuko aurrekontuetan, zaila izango da, eta hori sebera izango da eskatuko duzuena azaroaren 4an. Bai, guretzako apustu latza da momentu honetan, eta urrengo honetan agertuko dira egunkarietan familiarrak esanez ze egoeretan gelditu dian gizona galdu ondoren minbiziakin, eta bestaldetik zenbait gaitz haidian eskutatzen diagnostiko okerra inda, o esanez ukatuz amiantokin lanen jarduna. Eta funtz hori ez litzateke soilik aurrekontuetatik etorri behar, enpresek zen nolako erantzukizuna izango lukete funtz honetan? Bueno, hor, normalean estatuak jarri behar du diru bat, eta bestaletik behartu enpresa batez tokatu dianai diru bat jartzea. Horrek ez luke ukatuko zenbait jende juzgaura jutiak kalte ordainak eskatzea, baina guri iruditzaigu minimo bat behar dela. Jende asko dago. Ez da seguro sozialeko prestazioak. Emakume bat erropa garbitzen kutsatu baldin bada, horrek ez da lan gaixotasunik ez daka ezer. Eta beste askotan, enpresa desagertu dialako ez dakazu inongo ondorenik. Orduan, injustizi osoa. Biktima horiek bastarrean utzi nahi dituzte eta ez dugu onartuko. Borrokan jarraituko dugu. Eta horrezegatik dei egiten duzue azaroaren 4ko manifestazio horretara, nori egiten diozue deia, nori zabaltzen diozue deia? Bueno, batetik konzentrazioak ingo dira, bai Donostin, Bilbaon, Laudion, eta beste elkarte batzuk deituta baita
Iruñan, Madriden, Murzian, Galizian, Ferrolen, abar, denon arteko elkarlana bultzatu dugu, eta baita ere, enpresa desintetan, batez ere Petronor, Nervacero, Michelin, abar eta abar, amianton gaitzak sortu dian lekutan, langileak atean aurrean konzentrazioak ingo dira. Iruditzaigu pauso garrantzitsua dela denok batera erantzutea. Ezin da inongo eskusarik jarri momentu honetan mobilizazioa bultzatzeko. Mezu horrekin geldituko gara, Jesus Uzkudunaz, Biamiaiko bozeramailea, eskerrik asko eta animo. Zueri, mila esker. Bestalde, honekak Euskal Herriko emakume pentsionisten elkarteak asanblada egingo du azaroaren 5ean, Bilbon gure eskubideen defentsaren alde lelopean emakume pentsiodunen errealitatea azaleratzeko. Itziar Ursandiazagak azaldu ditu emakume pentsiodunen egoera. Onartezina da emakumeek pentsioetan eta lan harremanetan jasatzen dugun diskriminazioa. Adibidez, enpleguan, soldatan, lanpostuan. Horrexegatik azaroaren 13ean mobilizaziora dei egin du honekak. Eta bestalde, nazioartean Frantziaren eta Erresuma Batuaren arteko arrantza gatazkaren harira, Frantziako gobernuak momentuz atzera egin du eta behin-behinean bertan bera utzi ditu gaurtik aurrera arrantzontzi britainiarrei ezarri behar zizkien zigorrak. Oraingoz bi aldeak ez dira ados jarri, baina negoziatzen jarraituko dute eta ostegunerako jarri dute hitzordua Eliseoan. Hipotesi demokratikoa dokumentala landu du Michel Lacoste zinemagile frantziarrak. Dokumentalak euskal gatazka du hizpide, zehazki haren aterabide demokratikoa. Dokumentalaren aurrerapena lehen aldiz azaroaren 12ean proiektatuko dute Baionan eta urtarrilean gauza bera egingo dute Lapurdin, Behe Nafarroan eta Zuberoan. Ondoren 2022ko udaberrian estreinatuko dute ofizialki Ipar Euskal Herrian eta Frantziar estatuan. Eta musika arloan, Zea Maizek agertokiak utziko ditu denbora batez, Aior Arrenteria abeslariak iragarri duenez, minbizi baten ondorioz. Berehala iritsi dira zaleen maitasun hitzak eta jasotako babes guztia eskertu du Errenteriak. Musika oinarrizko sendabidea izaten ari dela gaineratu du. Momentuz beraz, Zea Maiz taldeak ez ditu kontzertu gehiago eskainiko, baina abeslariak bere sare sozialetan ezan moduan alden arinen espero dute itzultzea. Eta kiroletan, eskupilotan, Altuna 3. eta Lasok jokatuko dute lauterdiko finala. Unai Lasok eta Jokin Altunak jokatuko dute pilotako lauterdiko finala. Biek ala biek aise irabazi dituzte asteburuko aurkariak finalerdietan eta azaroaren 14an Bilboko Bizkaia frontoian lehiatuko dira txapela lortzeko. Larun batean aritu zen Laso Peio Etxeberriaren aurka. 1-5 aurreratu zen markagailuan Etxeberria partida hasieran, baina handik aurrera jaun da jabe izan zen Laso. Nafarrak 9 hilabete egon zen profesionaletatik kanpo eta inor gutxik espero zuen emandako maila. Baina merezita heldu da lauterdiko finalera, aurrenekoz bere ibilbidean. Etxeberriaren hasiera onaren ostean bere jokoa aurkitu zuen Lasok eta 12-0 partziala eginda aurrea hartu zuen, 13-5. Handik aurrera ere mailari eutsi zion, eta 22-8 itxi zuen markagailua. Kuadroaren bestaldean Altunaren eta Ezkurdiaren artekoan erabaki da nork beteko duen finala Lasorekin batera. Altunak ere alde handiz gailendu zitzaion Ezkurdiari Gasteizko hogetan, eta txapelketa honetan 6. jarraian arituko da finalean amezketarra. Emozio gutxi izan zuen norgehiagokak, laster apurtu baitzuen iazko txapeldunak leia. Lehenengo tantoetan Ezkurdiak partiduari eusteko aukerak zituela bazirudien ere, maila jaitsi zuen Nafarrak eta Altunak ez zuen utz bakar bat ere barkatu. Azkenean 22-10 amaitu zen leia. Bilboko finalean beraz azken aldian asko errepikatu den partidua izango da Lasoren eta Altunaren artekoa. Bien arteko leia guztiak amezketarrak irabazi ditu. 2019an 22-10 irabazi zuen Altunak. Azken hilabeteotan jokatutako 3 partiduak aldiz,
askoz estuagoak izan dira eta laso gozez helduko da profesionaletan lehen txapela janzteko. Altunak bestetik, historia egiten jarraitu nahi du. 25 urterekin 10. finala du aurtengoa profesionaletan, inork baino gehiago jokatuta adin horrekin. Eta azaroaren 14an irabazita 5. txapela luke. Ruben Belokirekin eta Juan Martínez de Irujorekin berdinduta 25 urterekin txapela gehien eskuratu duten pilotarien zerrendan. Arduratsu jokatu aldute komunikabideek pandemia garaian. Galdera horri erantzuten saiatuko da Reyes Irintzeta aurkezlea, hainbat kazetarirekin, bihar emango den altxa burua zaioan gaueko 10etan izango da ikusgai. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara, UEMA, Udalerri Euskaldunen mankomunitateko bikide elkarrizketatzeko, hain zuzen Iraitz Lazkano eta Miren Segurola orain arte. Eta, komunikabideetatik oroar ardura, informazioa zabaldu nahi izan dugu, hala eta guztiz ere batzuk esaten dute, oso menekoak izan garela, eta bertsio, ematen ziguten bertsio ofiziala, txintxo, zabaldu dugula, kritiko izan gabe. Bai, eta hori aurpegiratu zegu eta behar zelako, aurpegiratze hori. Eta gaur agian guri exigitu diogu horri esker gure buruari pixka bat aratago bilatzea. Sinesgarritasuna eman zaio informazio hori, eta sinesgarritasun horrekin bideratu da gero gizarteari, ez? Gizarteak jakin du momentuan zein zen egoera. Egoera oso larria izan da, eta jendeak jakin behar zuen hori, ze neurriak ere oso gogorrak ziren, eta bete behar ziren. Eta jendeak ez ditu neurriak beteko, ez badu egoeraren larritasuna ulertzen, eta konpartitzen modu batean. Nik esanen nuke lehenik eta gurea bezalako edabide txikiok, tokiko edabideok oso argi eduki behar dugula gure zio nagusia, gure xede nagusia, gure funtzio nagusia dela, gure komunitatea kohesionatzea eta horren zerbitzura egotea bereziki molde honetako egoeratan. Eta beste irakaspen bat izan daiteke gehiago entrenatu behar dugula kazetaritza kritikoa. Arrizko kaleak gure sustraietaraino, eustea zaila den ametxetaraino, izarak zintzilik, balkoietan itzalak, aizeak, eraman ditzala, eraman ditzala, eraman ditzala, ditzala. Ez dela bat erresa eta ondo maitatzeko, poliki, itzuliko nahizu gana berriz asmatzeko. Entre tempestes, però ara tornem seguint el vent. Des d'una nit de primavera, cremarem els mals moments, massa bé. Som les de sempre, amb les de sempre. Som les històries que ens han forjat. Som tot allò que ens queda per viure. Som cada crit de llibertat.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu UEMA, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateko bikide, alde batetik Miren Segurola, koordinatzailea, eguerdion. Eguerdion. Eta baita ere Iraitz Lazkano, lehendakaria, eguerdion. Eguerdion zuek. Lehenik eta behin, azken egunotan izan diren euskararen aurkako jarrerak eta salaketak edo diskurtsoak agerian gelditu dira, alderdi politiko eta sindikatu batzuen aldetik. Zenolako irakurketa egiten duzue? Irakurketa egiten da, gure ustez hizkuntza eskubideen kontrako erasoa da, hor sarri kontuen ez da edukitzen herritarra diela hizkuntza eskubide horren jabeak eta eskubide horrek behar dan bezala bermatzeko bitarteko jarri behar diela, ez? Eta garbi dagoen beste kontua da, administrazioan lan egitea ez dela eskubidea, ez? Hor lan egiteko hainbat baldintza bete behar diela eta guk uste dugu jende horren lan egiteko euskara menperatzea horretako badala, ez? Azkenean batetik eskubidea dalako eta bestetik zerbitzu asko zubotu ematen dalako hartzailean hizkuntza erabiltzen baldin bada. Baina berriro ere, honen arira euskara judizializatuta, ez? Euskararen erabilera edo euskararen hizkuntza eskubide hori judizializatuta gelditu da. Bai, beste behin epaitegien esku geldituko da, ez? Nahiz eta parlamentu batek edo lege batekin eta lege aurrerakoi batekin, ez, gero hitz egingo duen bezala, azkenean epaile batek erabakitzen du, ez? Herri euskaldun baten ze hizkuntz politika o ze irizpide aplikatu daiteken, euskaldun ez den epaile batek, ez? Da sarri Euskal Herrikoa ere ez den epaile batek erabakitzen du. Eta hizkuntza eskubidei buruzari garela, Nafarroako egoera ez da askoz ere hobea, izan ere lege batek ahalmena ematen die eremu mistoko udalei lanpostu elebidunak sortzeko. Bai, bere garaian lege hori egin zenean ematen zuen aukera hori, baina egia da Nafarroan ere sindikatuen eta beste hainbaten eraginaren ondorioz gaur-gaurkoz dekretu bat egin zen lege hori garatzeko eta lanpostu hori hizkuntza eskakizunak ezarri ahal izateko aukera bermazedin, baina esan dudan presio horien ondorioz gaur-gaurkoz lege hori bertan bera geratu da eta eremu mistoan gaur egun ez dago aukerarik lanpostuetan hizkuntza eskakizunik ezartzeko. Horrek esaterako udalerri euskaldunetako herritarrei eremu euskaldunean egonagatik ere, behaien eskubideak urratzen dizkie, izan ere hainbat zerbitzu jasotzeko nahi ala nahi ez eremu mistora joan behar izaten dute, esaterako osasun arreta nagusienak eremu horretan daude, beste administrazioak ematen dizuten beste hainbat zerbitzu ere eremu horretan kokatzen dira, eta beraz, udalerri euskaldunetako herritarroiek hizkuntza eskubideri gabe geratzen dira. Noski, bertako eremuko euskaraz arreta jaso nahi dutenekin batera, baina gu bereziki udalerri euskaldunetakoei begira gaudenez, hori esaten dugu, gauza bada udalerri euskaldunetakoei behar batzuk ezartzea, baina eremu horretan biziagatik ere badituzte beste eremu batzuetan hainbat zerbitzu. Eta hildo honetan ere gogoraratu edo gogora ekarri behar da, ezta Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak irailean udallegea auzitan jarri zuela eta oraintze bertan ebazpenaren zain gaudela, berriro ere esan dugun bezala hizkuntza eskubideak judizializatuta eta epaitegiak tartean. Horrek esan dago nahiko itxaropentsua ginen udallege horrekin, uste ginen, orokorrean edo normalean euskaraz funtzionatzen duten udalentzako aukera oso ona zala hizkuntza irizpideak eta politika linguistiko aurrerakoiak eta ausartak egiteko, eta ez hori pixkat kolokan geldituko da. Nik uste hori lehen izan duguna, hizkuntza eskubideen kontrako eraso nahiko larria dela. Eta ze nolako ebazpena aurreikusten duzue? Lehen izan duguna, hizkuntza eskubideak eta politika linguistikoak judizializatzen denean, danetarako ebazpenak egon dira, baina ez gara berezik itxaropentsua gai honekin. Bitartean hala ere zuek lanean jarretzen duzu, UEMatik, eta besteak beste udalerria euskaldunetako bulegoetan euskara lehensteko konpromiso hartu dute 3 finantza erakundeek, hain zuzen Laboral Kutxak, Kutxabankek eta Abanka bankoak. Nolako izan da hori lortzeko bidea eta prozesua? Prozesu hori duela urte asko hasi zen, duela 20 urte ia laboralarekin, eta azkenean egindako bide oparoari esker gaur egun 3 erakunde batu dira hitzarmenera. Kutxabank ere duela dezente urte batu zen, azkenean hori da, zuk esan duzun bezala, lehenesten da udalerri euskaldunetako bulegoetan euskara lehenestea eta bermatzea herritar guztiek izango dutela euren eskubidea, baina eskubide hori izateaz gain, euskaraz harreman hori izatea sustatu ere egingo dute erakunde horiek. Eta aurten pozgarria izan da, hitzarmen horretara bankoa ere gehitzea, izan ere gure helburua baita, gure herri
gure herrietan dauden finantzerakunde guztietan urratxoiek ematea. Pauso garrantzitsua, ez? Bai, gure ustez bai. Bitartean eta hizkuntza eskubidei buruzari garela, EITB-ri begira jarri behar gara, Euskal Herriko Telebista publikoari hain zuzen, eta berak egiten duen euskararen erabilerari buruzko bazen irakurketa edo hausnarketa egingo zenukete? Nik hor, lehenengo hausnarketa da, sorrerako funtzioa, sorrerako helburua zein izan zen, ez? EITB-ren sorrerako funtzioa izan zen, euskara sustatzea eta euskara bizi berritza. Eta gaur egun, gure hausnarketa da, neurri baten ez oten zaien gaztelerari bitarteko gehiago eskaintzen euskarari baino, ez? Guk sarri-sarri eukitzen ditugu, noizean behintzat bilerak eukitzen ditugu EITB-ko ordezkariekin, eta gure eskaerak nahiko sumiak izaten dira, ez? Batetik, uste dugu ETB-bin bertan ere euskara presentzia handiago izan behar duela, eta gure eskaeretako bat izaten da beti ETB-bin baldin bada ere, udalerri euskaldunetako edo euskaldunaren ordezkariei ez behartzea gazteleraz adierazpenak eta egitera. Modu hortan euskaran ikusgarritasuna handituko litzakelako eta ETB beteko lukulako funtzio hori. Euskal Herrian euskaldunestan horri ere euskara iritsiko litzaiokelako telebistaren bitartez. Eta era berean herritarrei egiten diezue deia, ez? Euskaraz hitz egiteko, ez pasatzea gaztelaniara. Hori da, bai herritarrei eta gure udaletako ordezkariekin ere gu pasatzen ditugolako irizpidetxo batzuk, orokorrean zuzendaritzan eta komentatuta, eta bai saiatzen gana gure herrietako ordezkariek eta ETB-bin ere euskaraz egin dezaten. Eta kuilu lana egin eta beste herritar batzuentzako ere bide hori irikitzen. Eta ikusentzunezkoei buruzari garela, ikusentzunezko Madrileko lege proposamen hori ere mahai gainean, ez? Hizkuntza eskubideak ez dituena bermatzen, nola ikusten duzu egoera? Zorionez, RC-ek behintzat baldintza gisa jarri omen du zoerekin negoziaketa prozesu horretan, ikusentzunezkoen kuota horretan hizkuntz gutxituen portzentaia bat bermatzea. Ez dakigu euskal alderdi politikoek, ez dugulako ezagutzen, ez dakigu negoziazioetan hori mahai gainean izan duten ala ez, baina dena dela, bai uste duguna da oso eremu garrantzitsua dela, heldu behar zaiona bai ala bai, gaur egun erabilerari lotuta eragin handia duen eremu bat delako, eta beraz, zoriontzekoa iruditzen zaigu, alderdiren batek behintzat hori aintzat hartzea, gu UEMA gisa pantailak euskaraz plataforman ere ari gara lanean horretan, kontseiluarekin aritu gara hor lege proposamen horretan zirrikituren bat bilatze ote genuen, eta beraz, pozgarria iruditzen zaigu, errezek zikera hori sartu izan hor. Izan ere kultura arloan eta ikusentzunezkoen arloa ere gakoa da, ezta? Euskaraz bizitzeko esparru guztietan. Bai, eta hor bereziki dago aurre eta gaztetxoen sektore hori, ez? Euskalduntzera jo behar baldin badugu, gero aipatuko dugu alez, baina hezkuntzakin bakarrik ez da errez izango, da eskolakin bakarrik ez da errez izango, ingurune guzti bat euskalduntzeko beharra dago, eta jakin badakigu bai aur gaztetxo eta ezen gaztetxoak ere pantailei lotuta gaur egun denbora da esente egiten dugula, ez? Eta nik uste dut euskarantzako eskuratu behar dugun espazio badala hori. Bitartean, euskal erakundeek, instituzioek, nola Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta euskararen bulego publikoak hiruko ituna deituriko akordioa lortu dute 2025 urtera arte, euskara sustatzen laguntzeko. Onerako akordioak nahikoak dira, gero praktikan betetzen dira? Nik ez dakit, nik euskarari eta euskararen sustatzeari begira esango nuke nahiko ez dela ezer. Beti, ez dakit, bagaiz beti zerbait gehiago lortu nahian edo zerbait gehiago eskatzen, ez? Beharrezkoak dira, egin beharrekoak dira, eta guk egizten da babesten ditugu alakoak, ez? Baina honekin bakarrik euskara bizi berritzea zaila izango da, ez? Nik uste dut, beste sektore pila bat, beste esparru pila bat, euskara bultzatu behar dena bai, eremu hortaz kanpo, esan dut gizarte eragileekin, bestelako instituzio batzukin, bestelako esparru batzukin, esan dut lan mundua ontsa ipatu dugun pantailena, euskara bizi berritzeko alde askotatik lan egin behar da, instituzio askotatik eta baita eragile askotatik ere. Itun honek zer du muginean? Aldaketarako edo bidea zabaltzen du, ala konpromisoa besterik ez du berresten?
Bueno, konpromisoa berresten du noski, eta nik uste dut lan ere ari direla lanean. Egia da, gainera, zoriontzekoa da, urte askoren ondorioz, duela urte gutxi izan da lehenengo zitun hori Euskara sustatzera begira, esan nahi dut Euskararen lurralde guztiko administrazio guztiek batera bat egiten duten ituna, horregatik beharrezkoa da, baina noski Iraitzek aipatu duen bezala nahikoa ez. Esan dugu nahikoa ez, eta horren arira Euskal Herrieko Euskararen erabileraren radiografia txiki bat egitera gonbidatzen zaituztet. Nola ikusten duzu egoera, bai Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Ipar Euskal Herrian Euskararen erabilerari dagokionean? Datuei begira, beti datuek aukera ematen dute, ez dakit, baterako edo besterako analiziak egiteko. Nik orokorra esango nuke gazi gozoa, baina Euskal Herri guztian ezagutza 28%koa baldin bada, erabilera 12% ingurukoa da. Hau da, orokorrean argazki hortan garbi ikusten duguna da, ezagutzaren erdi inguru edo erdia eskas dela erabilera. Eta erronka nagusietako bat nik uste dut bortxe dakogula. Jendea euskalduntzen batetik, baina gero euskaldun horiek euskara erabiltzen. Nik uste dut gaur egun euskara daukan erronka potoletako bat hori dela. Ezagutza poliki-poliki ikusten da goraka doala, hainbat sektoretan universalizaziora heldu leikela ematen du EAM behintzat, eta horrek aukera asko zabaltzen ditu, baina joera horrekin batera ikusten da erabilera gero eta apalagoa dela. Orduan horregatik dinot gazi gozoana. Eta gero bestetik, udalerri euskaldunetan eta ugemako herrietan ikusten duguna da joera haren negatiboagoa. Oso euskaldunaren herrietan ezagutzare poliki-poliki jeisten ari da, eta horrekin batera baita erabilera ere. Eta zer egozten diozu, errealitate hura? Ikerketa pila bat ari gara eta ari da hainbat erakunde egiten, eta azkenean faktoreak askotarikoak dira. Azkenean bai konturatu gu udalerri euskaldunetako bilakaera aztertu genuenean, lehenengo faktore izan zen, ari ginela urte askotan saiatzen hizkuntza politika euskara zerbitzuetatik egiten, baina agerian zegoena zela egoera soziolinguistikoan euskara zerbitzuetatik egiten zena baino askoz eragin gehiago zeukala, beste hainbat sektoretatik egiten zenak. Esaterako hirigintzak urte askotan herri txikietan izan duen bilakaerak hizkuntzarengan eragin nabarmena izan du. Gaur egungo globalizazioranzko joera bizkor horrek esan dezagun, izugarrizko eragina dauka. Etorri berriek ere eragina izango dute. Baina azken finean faktore asko dira, erreferentziak, ez dago faktore bat bakarra, baina guztiekin batera argazkia hori da. Eta uste dugu, argazkia den bezala erakutsi behar dela, gero behar bezalako hizkuntza politikak egin ahal izateko. Eta bide horretan askotan jartzen da fokoa hezkuntzan, ezta, D ereduan eta D ereduak dituen aukeretan euskalduntzean eta euskararen erabilera hori bermatzerako orduan, hori ere erronka badago, baina ez da bakarra, ez? Bai, erronka badago, azkenean nik uste dut euskalduntzean da euskaran bizi berritzen hezkuntzak ez dakit, oinarrizko funtzio bat daukala. Ez da bakarra, lehen ipatu dugun bezala, horrekin bakarrik ez da nahikoa, ez da sekula nahikoa izango, baina bai da, eta hezkuntza sistema horrek eta murgiltze eredua daukan ez dakit, erronka nagusia, eta gaur egun ikerketa guztien arabera ez dana betetzen eta gero eta gutxiago betetzen dana gainera da, derrigorrezko hezkuntza epealdiri bukatutakoan euskaldun osoak izatea, hortik irtetzen dira horretak gaztetxoak euskaldun osoak izatea, eta hor da nik uste dut erronka daukaguna, eta ikusten da momentuan bentsat ez diogula behar bezalako erantzunik ematen, zemaitzak ez dira nahiko genituen bezalakoak. Hezkuntza arloan baita ere ikastetxe publikoetan badago erronka, euskara hori bermatzerako orduan. Bai, berak aipatu den ikerketa horren ondorioz ere kezka areagotzen ari da, eta nik uste dut inoiz uste baldin bazen hezkuntzaren bidez euskaldunduko genuela, eta esan nahi dut, euskaldunduko genuela Euskal Herria hezkuntzaren bidez uste baldin bagenuen, oker geundela konturatu gara, baina aldi berean leku euskaldunena hezkuntza zela esaten genuenean ere, ez genbiltzen hain zuzen. Esan ere, emaitzek argi erakutsi dute, azkena EAE mailan egin den ikerketaren arabera, 43% ez da oinarrezko mailara iristen DBH 2 mailan. Orduan, kezkatzeko datuak dira, beraz, nik uste dut horren ondorioa izan dela, ikastetxek ere gero eta gehiago hizkuntzaren gaiari heldu beharra eta hor erronka berriak jartzeko behar hori ikusi izana. Postekoa da, baina nik uste dut emaitzak askarren ondorioa izan dela. Bada, pentsatzen duenik, ez da, migrazioaren ondorio zuzena dela euskararen galtze prozesu hori, edota euskarari zuzenean kalte egiten diola migrazioak, zein da UEMaren jarrera horrelako diskurtsoen aurrean?
Migrazioak eragina duela garbi dago, esan dugu beste faktore guztiek bezala, azkenean faktore asko dira euskarak inguruan daukana, eta euskaran bizi berritzeak inguruan daukana, baina inundik inora ez dugu uste migrazioak zuzenean euskaren erabileran gainbera bat dakarrenik, ez? Guk hor garbi ikusten duguna da, hizkuntz politikak egiteko zailtasunak berak ekartzen duela erabileran da ezagutzaren jaitsira hori gehiago migrazioak zuzenean baino, ez? Ez izatea gai benetako politika linguistikoak egiteko eta kanpotik datorren horri ere batetik euskara erakusteko eta bestetik euskara ere behar sozial bat izan dadin, ez? Hor ikusten ditugu azkenean gabezia gehiago migrazioan bertan baino. Izan ere, eta hildo honetan, euskara ez dakitenen artean euskara ikastea bultzatzeko baliabideak jartzea da ezinbestekoa eta zuek ere lanean ari zarete hildo horretatik. Bai, gu bereziki aritzen gara udalerri txikienetan, euskaltegirik eta ez dagoen udalerri horietan, euskara ikasteko aukerak eskaini nahian herritar horiei. Kanpainak bultzatzen ditugu gure herrietan, baina euskaltegiekin aurrez adostuta kanpaina horretatik taldeak ateratzeko aukerarik baldin bada, gure herrian bertan ikasteko aukera izango dutela. Hortik abiatuta bagenuen kezka bat, zailtasunak izaten genitulako bereziki taldetxoak sortzeko, herri txikiak izanik eta holan, eta ikerketa bat amaitu dugu orantxe bertan, 5.000 biztanletik berako herrietako euskalduntza alfabetatzearen ingurukoa, eta hortik eratorritako ondorioekin ere, berengana joango gara, erraztasunak eskain ditzaten, udalerri euskaldunetan ere euskaraz ikasi nahi duten horiek euskaraz ikas dezaten. Eta zenolako erantzuna izan duzu herritarren aldetik? Emaitza nahiko onak egoten dira, kontutan izanik herri txikiak direla guk plangintza egiten dugunak, taldetxoak ateratzen dira eta pozgarria izaten da, bestela normalean, jende hori euskararik ikasi gabe gelituko litzateke, eta modu horretan behintzat, guztira 50, 50 ikasle gehiago euskararentzat, beti da positiboa. Betako bat izango da gainera igual, doakotasunana, ez? Azkenengo urtetan urratsak emondia arlo hortan, ez da ondio doakotasunera iritsi, nik uste dut euskararen ezagutza zabaltzeko ezinbesteko dela, klase sozial edo maila ekonomikoaz araindi ere, aukera eukitzea euskara ikasteko izan herri txiki baten, handi baten, euskaltegian edo bestean. Horrek asko erriztuko lukelako unibertsalizazio hori. Eta udalerri euskaldunetan, zera da herritarrak euskaraz naturaltasunez hitz egiten duten horietan, zerk ematen die herritarrei UEMako kide izateak? Azkenean, udalerri euskaldunenean ere, baldintzarik operenetan dagoen udalerrian ere, beti daude oztopoak euskaraz egin alizateko zoritxarrez. Eta lehen aipatu dugun bezala eta radiografian esan dugun bezala, euskararentzat gune horietan joera ez da goranzkoa, esan dezagun. Udalerri horiek asko oso txikiak dira eta oso hauskorrak dira. Hauskorrak dira esaten dugunean esan nahi du oso euskaldunak dira eta euskaltzaleak, baino ez euskaltzale kontzienteak. Beraz, edozein aldaketaren aurrean hizkuntza aldatzeko izugarrizko erraztasuna eta joera dago. Beraz, herritarrak ahaldunduta izatea oso garrantzitsua da guretzat. Eta UEMak azken urteetan lan handia egiten du herritarrak ahalduntzen. Bai hezkuntza mailan, bai herritarrei ematen dizkien tailer mota ezberdinen bidez. Eta UEMan egotea erronka da udal batentzat, eta irizpidek eta konpromesua ere bai udal hautetxe eta bertako alkatentzat. Eta martxan duzuen beste egitasmo bat da, antzezlan bat sortzeko beka sortu duzuela. Zertan datza? Bai, arnazgunen inguruko izango antzeslan hori, badira hainbat urte arnazagara kanpaina horrekin bagabiltzala, eta pixkat UEMak oindala marka inguru edo, arnazgunen garrantzian inguruan hausnarketa sakonak eta izan ditu, eta antzerki hori pixkat hoxe adierazte dator, ez zen mailaraino arnazgun horrek garrantzia duken batetik, arnazgunetako, euskara bizi-bizi dagoen inguru horietako herritarrak ahalduntzeko eta kontzientizateko benetan hizkuntzan biziraupenean ze garrantzia duken, eta berdin arnazgunetakoak ez dienekiko, pixkat kontzientziatu eta arnazgunen horretakon garrantzia zabaltzeko. Gehituko nuke, kanpaina hori dela, Arnazagara kanpaina da, duela 3-4 urte Nafarroako gobernu eta Eusko Jaurlaritzakin elkarlanean egiten ari garen kanpaina bat, guretzat oso garrantzitsua izan zena, lehenengoz izan zelako nolabait elkarlanean aitortza horretatik abiatuta, arnazgunek zuten garrantziaren aitortzatik abiatuta, elkarlanean hasi ginela 3 erakundeok. Eta orduan, kanpaina horrei jarraiki, erabaki da 2022an, antzeslan hori izatea nolabait gure mezu hori zabalduko duena, eta horretarako antzerkia sortzeko beka izango da atera dugun hori.
Beraz, radiografia egina, datuak, ikerketak egiten dituzue, baita ere klaseak eskaini, tailerrak ahalduntzea. Etorkizunera begira nola aurreikusten duzu euskararen egoera datozen hamarkadetan? Galdera oso potoloa da, ez? Nik esango nuke espaldin baitugu hemen aztertu ditugu, hainbat ildo estrategiko espaldin baitugu berehala jorratzen, berehala lantzen eta euskerantzako eskuratzen, etorkizun beltza edo zaila ikusten dutela behintzat, ez? Nik uste dut badela hainbat ildo estrategiko lan munduan euskalduntzea, mundu digitala pantailak, ez? Eta gero bestetik arnasgune edo inguru euskaldunan babesa eta garapen ekonomikoa ere bai, horrek berehalakoan jorratu ezean zaila izango da, euskara bizirik dagoen hizkuntza bat izaten jarraitzea. Bai, azkenean berak esaten duena, ereiten dugunetik jasoko dugu, eta etorkizuna izango da hobea edo txarragoa gaur egun egiten dugun horren arabera. Hau da, ni baikorra naiz izatez, beraz, nik ez dut uste egoera asko txarrera egingo duela, sinisten dudalako jende asko ari garela euskararen alde lanean, jende ona ari dela euskararen alde lanean, beraz, hartu beharreko neurriak hartuko direla, pentsatzen dut, nahi dut pentsatu, eta beraz, etorkizun oparoa, espero dut. Miren Segurola eta Iraitz Lazkano, UEMako kideak, eskerrik asko gurean izateagatik gaurkoan. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landarekin, orain arte. Maitane Perez naiz, Iruindarra naiz, eta hemen 12 abonan nago eleberri labur bat idazteko helburuarekin. Udalbiltzaren geuretik sortua proiektuaren barruan, narrazio labur bat idazteko etorri naiz hona. Aste bat daramat hemen eta momentuz jendea ezagutzen, elkarrizketak egiten eta hausnartzen. Villaguna Gipuzkoako ekialdean dagoen herria da, ia 6.000 biztanle ditu. Guretzat garrantzitsua da, azken batean euskal kultura eta euskara sustatzea eta udaletik ere ahalegin bat egiten dugu zentzu horretan, ez? Eleberriaren gaia oso modu zabalean aurkeztu nuen hemen aurkitu nahi dudalako gai hori. Bene-benetan hemengo zerbaitek harrapatzea espero dudalako. Kasu honetan, geuretik sortuak proiektuan baitan, hortxe gaude, ez? Eta iruditzen zaigu oso interesgarria dela baita ere kultur mailan Euskal Herri osoko zonalde ezberdinetako kohesioa baita ere bultzatzea eta baita ere aukera aukitzea Euskal Herri luze zabaleko kultur sortzaileen zirkuito horretan egotea gure herria baita ere, ez? Nik proiektua aurkeztu nuenean, nahiko modu irekian aurkeztu nuen, ez daukat oraindikan eleberriaren ardatz nagusia zehaztuta, nire helburua hemen Bilabonan ardatz hori aurkitzea delako, ez? Eta orduan hemen ari naiz jendea ezagutzen, jendea elkarrizketatzen, errealitate desberdinak ezagutzen eta hor bilatu nahi dut benetan eleberriaren ardatza eta eleberriaren gai nagusia. Ari zaizkitia da gai desberdin interesgarri asko agertzen eta orain hortikan erabaki eta hortikan aritu nahi dut. Proiektuak herrietan bertan garatzea nahi eta nahi ez ekarriko du herriaren identitatea hor egongo dela modu batean edo bestean egongo dela eta hori ez da lortzen beste modu batetan. Eta gure eguneroko bizitzan ez daukago aukerarik denbora luze bat nunbaiten pasatzeko, ez? Beti prisaka eta beti proiektu batetik bestera saltoka. Orduan oso interesgarria iruditzen zait. Prozesuari emandako balorea. Ni aktorea naiz profesioz eta oso ondo ezagutze dut zein den emaitzaren beharra eta data eta presa eta ekoiztu behar hori eta prozesuari denbora emateak izugarrizko balioa daukala iruditzen zait. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote, eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat,
ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena. Eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ez gaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emon deuskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Kaixo lagunak, marmoka taldea gara. Eta mezu honekin zera adirazi nahi dizuegu. Gure bideo berria, bizi musika saioan izango duzutela ikusgai. Ez da ez, hemen eta toki guztietan ez da ez. Ez da ez, hitzekin ez dut esaten, askatu orain, gogoz kontra zabiltzaten. Nila segiton jo behar dut. Zein arrazakoa dira talde gultxo zaplara motxokara boltxartzen duten asokre oran gozatzen plazarra sentitzen ez ezkorik eman gabe. Indar gabe, borondatea zabatzen, zaituzten hemen behasatu ezinik. Sotoban mugitu ezin da, azkar mesedez amaitu dadila. Ez da ez, hitzekin ez dut esaten, askat orain gogoz kontra zabiltzaten. Isilean gordetzean, barruan daukadan hiltzea, nere azalean jarri, mina daukat ezingo diot, inori esan. Mina daukat ezingo diot, buelta Zein arrazakoa dira talde gultxo zaplara motxokara bortxatzen dutenak soke oran gozatzen plazarra sentitzen ez ezkorik eman gabe. Indar gabe, borondatea zabatzen, zaituzten hemen behasatu ezinik. Sotoban mugitu ezin da, azkar mesedez amaitu dadila. Lehenbailen, ametska iztoan kerau, azkunaian betirako daramat. Isilean gordetzean, barruan daukadan hiltzea, nere azalean jarri, mina daukat ezingo diot, inori esan. Mina daukat ezingo diot, buelta Esponeren kosko biloak beltzak eta ilunak dira. Epaien antzera manabaren potroak bezala. Esponeren kosko biloak beltzak eta ilunak dira. Epaien antzera manabaren potroak bezala. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu eta horretarako gaurko gonbidatuak dira alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Carmelo Landa, eguerdion. Eguerdion, bai.
Eskoziara begira jarriko gara lehenik eta behin, horixe baita astea honetako gai nagusia, ezta COP26 goi bilera hori, klimaldaketari aurre egiteko goi bilera hori, erronka nagusi batekin. Mende amaierarako lurraren berotzea ez dadin 1,5 gradu zentigradu baino gehiagokoa izan, erronka handia da hori, izan ere hainbat adituk dagoeneko adierazi dute goazen norabidean, behintzat orain arteko norabidean jai daukagula. Beraz oso garrantzitsua egiten ari diren goi bilera ura, eta ikusiko da zen norako adostasunak edo neurriak hartzen dituzten, baikorrak zarete? Ez dakit. Niretzako, hemen garrantzitsuena da agintari horik, argazkia atera baino zerbait gehiago itxia da, ez? Benetan klima aldaketa eta ingurumena babesteko politikak egin behar dituzte, eta sistema kapitalista hori aldatzeko prest aldaude. Adibidez, jakin dugu Boris Johnsonek Glasgowtik Londresera jet pribatu batean joango dela. Orduan hori alda klima aldaketa kezkatzea, ez dakit. Bai, 80 kotxekin ere heldu zen Joe Biden goi bilera horretara, ez? 80 kotxe? 80 kotxe, bai. Horienekin baina zetako behar du horren beste kotxe. Bere komisio guztiarekin jotea, bakoitzak kotxe batean imaginatzen dut, zain beste kotxe. Gero gailurrean lo gelditzeko gelditu zen. Horixe. Bada marka. Bueno, Glasgowen egiten dute COP26 hori, gero lehenago egin dute Roman G20, esan edo, gailur hauek badaukate askonik uste espektakulutik, ezta? Politika espektakulu bezala ulertuta eta antzerki bezala ere bai neurri batean. Nik uste horrek ezin duela eraginkorri izan ere, lehenago egin zen Parisen antzeko gailur bat, balizko akordio batzuk egon ziren, baina ez dituzte bete, jente guztia dio ez ziren bete. Orduan, ze berme daukagu gerta ez dadin gauza bera Glasgowko gailur honetan, ez da hori da kontua. Nik uste dut benetan politika egiteko modu hori ez dela eraginkorra eta motibo askorengatik, Maialenek ondo esan du, kapitalismoaren antolaketa sistema bera halakoa delako, baina gainera konturatu beharko gineke guztiok ere herritarrok, gailur horiek Glasgowken, Roman edo urrunago eginda eta gu hemen egonda egunerokotasunean, gauzak ezin direla aldatu. Nik uste gauza benetan aldatzeko eta egoera oso larria denez, da askoz larriago izango da, emergentzia egoera bada, planeta guztirako ez da, herritarrok kontzientzia hartu behar dugula gu geu inplikatu behar garela. Bestela ez dago aldaketarik. Eta gu geu inplikatu egunerokotasunean, ez bakarri mobilizazioak egin edo geure iritzia eman. Nik uste dut ezinbestekoa izango dela benetan aldaketa gerta dadin egunerokotasunean bultzadak ematea. Ez horren beste behar bada maila personalean egin dezakegu hau edo bestea edo borondate hona agertu, baina gizartea bera aldatu behar dugu eta batez ere nik uste garapen eredu hau aldatu egin behar dugu. Zeren, ezin dugu pentsatu, hor Glasgowen hartuko dituzte erabaki batzuk, ea honak hartzen dituzten, dago bitartean hemen segitzen dugu egunero bezala, beti bezala bizitzen. Horrek ez du balio, ez da. Nik uste dut, krisi hau hain da sakona, da hain da zabala, ze egunerokotasunean aldaketak egin behar ditugula. Danik horretan baino, gailur horretan baino konfiantza handiagoa daukat gizarte zibilaren mobilizazioa. Nik uste benetako matxinada bat antolatu beharko dugu, nik uste gazte batzuk bideo honean jarri dira, Greta Thunberg hor dago, eta bere mugimendua, eta nik uste horrek asko balio duela, baina ez da nahikoa, ez bakarrik gazteak, adin guztietako jendeak gizarte zibila organizatu eta matxinatu egin beharko gara azken finean, benetan aldaketa sakon bat egon dadin da, premiazkoa da, ezinbestekoa da, emergentzia egoera batean gaude. Honek dauka gerra latz baten itxura du, baina gerra honetan ez dago garailerik, ez dago irabazlerik, eta guztiok galtzaile izan gaitezke. Orduan, nik uste dut hortik berbideratu behar dugula. Nik uste. Bai, niretako gai arrazai daukozu gauza bat,
gertatzen dana da, kontzientzia hori, herritarren kontzientzia aldatzea batzutan oso zaila dela. Adibidez, gazteon kontzientzia behar bada bai, baina pertsona nagusien kontzientzia oso zaila da aldatzea. Ni adibidez, ni familiak esaten badut ni osa bai kotxiaz erabiltzeko, lanara transporte publikoan fateko, esateko ez da genga, hombre, ez dut hori egin behar, orduan. Bai, kontzientzia aldatzeko lana, informazioa asko eman behar da oraindik, asko faltetan da ala heltzeko, ez? Eta gazteok, bazuk esan duzu moduan, Greta Thunbergen lana oso garrantzitsua da, hemen Euskal Herrian bai dauko hainbat gazte, halako manifestazioak eta halako gauzak itxen dituztenak, eta hori bai oso garrantzitsua da, baina igual nagusien ez dakit kontzientzia bai sakabanatu behar dugu. Gazteak aipatu dituzuela, gogoratu ez, Glasgow-era ibilian joan direla, hainbat gazte eta ez den gazte, baita ere talde ekologistak, ez, Eskoziara bidea hartu dute, hain zuzen, goi bilera honetan zehar bertan egoteko eta agintariei benetako neurriak eskatzeko, eta horietako bat da bero, Rebellion Extinction taldeko kidea da, eta entzun dezagun, beraren hitzak. Hemen gaude, Glasgow, batez ere gaurko aurtengo bilara oso garrantzitsua delako, klabea izango delako, klima aldaketaren ondorioak gero eta txarragoak direla ikus dezakegu, eta gero eta asti gutxiago daukagu gauzak egiteko. Eta ikus dezakegu nola politikariak daramatzate 30 urte kopak egiten, baina ez dute ezer aldatzen. Orduan, gizartetik presioa egin nahi dugu hor zerbait aldatzeko, ez? Orduan, beharrezko izango litzateke maila globalean akordio bat lortzea, noski baietz beharrezkoa da bai bakoitzaren lekuan gauzak akzioak hartzea, baina kasu honetan adibidez benetako konpromisua hartu behar da herrialde guztien partez. Aldatzeko ahalegin handia egin behar da, oso zaila da, baina guztiz behardezkoa. Inertzia bat daukagu, baina inertzia horrekin kolapsora goaz, orduan hori guztiz beharrezkoa da aldatzea. Orduan, egia esan behar dute, garaia heldu da egia esateko, gero gazen emisioak murriztu behar ditugu leku guztietan, batez ere iparraldeko herrialdetan, eta gero konponbidea emateko abotza eman behar diogu herriari, ez? Azkenean, Extinction Rebellionetik proposatzen ditugu herritarren batzarrak. Eta horrela, gizarteak erabakiak hartu dezake, baina lobien eta enpresa handien presioak jaso barik, ez? Eta, guzti hori egitea justizia klimatikoarekin guztiz. Horten dugu Rebellion Extinctioneko taldeko kidea den Veronika, hainbat gako eman dituena, ez dakit zerbait nabarmendu nahi duzuen, lehenik eta behin? Bai, nik uste dut nik behintzat ikusten dut bide zuzenean esan duena, eta espero dut egiten dutena ere bai, edo egin behar duguna guztiok, ez da, hortik bideratu behar da. Claro, zein da arazoa? Maialenek esaten dut arazoa edo oso zaila da jentearen pentsamendua eta diokabidea aldatzea, bai, zaila izango da, baina gutxienez egin behar dugun lehenengo gauza da ilusio faltzorik ez sortu. Eta ilusio faltzu horiek bertan bera utzi behar dira. Eta hau ilusio faltzua da. Hau da, jenteak herritarrok ikusten dugu, jode, Glasgowen bere bira, baiten, bestea elkartzen dira, seguru horiek konponduko dutela zerbait. Ez dute konpontzeko ez asmorik, ez gogorik, ez interesik, hori problema ez da. Orduan, begira, detailera zara egitezen, bildu dira batzuk, beste batzuk ez dira joan. Txinako presidente ez da joan. Claro, ze gertatzen da Txinan? Itzederrak esate dituztean ere, esatute, aldatuko dugu, agian 10 urte beranduago, baina aldatuko dugu. Bitartean, zer ari dira egiten? Atzo bertan, jakin behar da, Txinako gobernuak erabaki zuen ikatzaren produzioa handiagotzea. Zergatik, hornidura arazoak izan dituzte, eta diote, baina eske, guk nahi dugu, ikatza kendu eta CO2 kendu, baina, ezin dugu, hor gaude. Gero, Glasgow, ikusten dituzu, ministroak eta hoien hurbilan nortzu daude, ez, halako militanteak, hurbilan ikusten dituzu, Iberdrolako ordezkariak, baina nola, oligopolioa
energia guztia mangoneatzen ari dena, eta hortik irabazi partikularrak ateratzen, jendea pobretzeko, baina horrek ze aldatu behar du. Ez dauka inolako interesik, horrek nahi du orain bezala jarraitu. Ordan, ilusio faltzo Xi Jinping le prometió a la ONU. Azteko, ara, norbaitek, Iberdrola izango zen, seguru. Norbaitek pentsatzen badu hor gauzak aldatuko dituztela hobera, nik uste hori ilusio faltzoa dela. Da horregatik, erabat ados, nik uste herri mailan, herritarren batzarrak egin behar dira, jendea praktikan jarri behar da gauzak egiten, toki batzutan txikiak izan da ere, saiatzen ari gara, baina, klaro, ez da araño joan behar. Hemen ere sortzen ari dira oligopolio eta monopolio berria. Esate baterako Bizkaian dausalatu behar dut oso larri uraren monopolioa. Osea, orain arte herririk herri eduki dugu eta hemen zorionez nahikoa ur bada, eta herririk herri geure uriturriak eta bar, da orain hasi dira botere konkretu batetik, hau da Jaurlaritzatik eta Diputaziotik eta Bilboko udaletik monopolio bat egiten urarekin. Aizu, orduan nola konponduko dugu ezer, monopolio berriak lenguak mantendu, Iberdrola eta bar, eta monopolio berria sortzen baditugu. Horrela ezin da aldaketarik egin. Hori da problema. Hildo honetan, Veronikak bazioen gauza oso garrantzitu eta interesgarri bat alde batetik ez dagoela denborarik, eta nik uste dut gazteek hori badaukatela nahiko argi, beste batzuekin alderatuta, eta bestetik ere esaten zuen egia ezan behar digutela. Agian hor dago baita ere arazoaren muina. Uste dugula arazoa ez dela hain zakona edo ez dela hain kaltegarria, ez? Nola ikusten duzu egoera, izan ere ikusten ari gara, ez energia krisi betean gaudela, lurra ez dela finitoa, ez, muga batzuk dituela, eta garapen eredu honekin ondorioak latzak izango direla. Maialen? Bai, jasotzen ditugun datuak, sinistu ero behar ditugu, baina zeinek ezaten hau horrik egiazkoak direla. Zuk esan duzu moduan, oso garrantzitsua da, hainbat industriek asko kontaminatzen dutela, ez? Eta zer gertatzen da, hori gertatzen denean, eurek multak, izunak ordaindu eta jarraitzen dute kontaminatzen. Orduan, ez dakit nun dagoen soluzioa, ez dakit zer egin behar dugun. Gu gure konpromisoa hartu dezakegu, konpromiso handia, baina hainbat industriek eta hainbat enpresek, fabrikek ez badute hartzen, zertarako. Hildo honetan badago akordio bat, ez da berra dago. Gaur bertan itun bat adostu dute, estatu baino gehiago, 2030 urterako basoen desforestazioa geldiarazteko adostasuna lortu dute, eta gainera esaten dute komunitate indigenak babesteko konpromisoa hartu dutela, ez hori zuzenduko nantzaizu, Maialen, izan ere kazetari bezala kontaktuan izan zara, ez da, lurraren defendatzaile askorekin, nola ikusten duzu konpromiso hau? Ez dakit lortuko duten, hainbat urte egon dira pertsona horiei eta euren ingurua zapaltzen, eta ontsi esaten dute ez 2030 urtean 10 urte barru dana konponduko dutela, ez dakit. Nik bintzat ez dakut esperantza askorik, eta uste dut eurek ez da. Gainera ikusita zen nolako enpresak dauden tartean, ez da, Iberdrola, esaterako. Claro, hemen begira, oso esperientzia oraintsukoa daukagu COVID-arekin, ez da? COVID hasi zenean, esaten genuen, behintzat alde hona izango da, honi esker guk aldatu egingo ditugu geure bizi baldintza, bizitzeko erak, eta garapen eredu hau berriztu egingo dugu, eta aprobetsatuko dugu krisia horretarako. Ez. Zer gertatu da COVID-a amaitu denean? Nagusitu egin dela, batez ere agintarien artean, betiko kontzeptu desarrollista. Hau da, orain Jaurlaritzak berak, orain aurrekontuak aurkezten ditu, eta zera, ze planteatzen du? Egunero horko industria kontseilariak ze esaten du? Esaten du, lehen heldu behar gara lehengo produzio industrial mugetara. Automobilak lehengora itzuli eta irabara. Hau da, ari gara errepikatzen akatzak. Betiko eredua, orain arte kalamidade hau sortu dituena eta mundua bera planeta arriskutan jartzen duena, helburua nonbait da hori berriro berrartzea eta indartsuago egitea. Horrela
okerreko bidetik goaz, esan edo hori da justu kuestionatu beharko litzatekena, ze garapen eredu eraman dugu, garapen eredu horrek zer dakar, beste karbonizazioa, eta hori nola aldatu. Baina hori gure oraingo agintariek ez dute planteatzen kontrarira egiten, nik uste. Hemen utziko dugu gaia, izan ere erronka handia dugu horretik, gizarte bezala eta orokorrean bai. Beste gai bati helduko diogu eta horixe bera da inflazioa. Azken hilabeteetan prezioak nabari igo dira, ez da beharrik, ez da nik uste dut herritar guztiek antzeman dugun gauza izan dela, evidentea da, prezioak gora egin dutela, behintzat eta besteak beste elektrizitatearen eta baita ere gasolinaren prezioaren gorakadaren ondorioz inflazioa igo delako. Egoeraren testuingurua hobeto azalduko digu Julen Bollain ekonomialariak, entzun dezagun. Hiru dira inflazioaren arrazoiak. Alde batetik dakau materia primen edo lehen gaien garestitzeak, nazioarteko merkatuan garestitu izan diatzenak. Bigarrenik dakagu energiaren prezioaren garestitzea, ikusi dugu argindarrarekin eta gertatzen ari da guztia, baina hau nazioarteko merkatuan ere gertatu da, barik bat, gasaren garestitzearekin. Eta hirugarrenik dakagu garraioan gertatzen ari dan krisia. Hau zergatik gertatzea? Azken finean, ekonomia geldituta egotetikan, pasatzen da ekonomia zabaltzera eta hor, eskaria modu pelabur batean asko igotzen da, eta eskaintzak ez daka oin dio koreka hori hartuta, eta ezin dio eskari guzti horri aurre egin, ez? Beraz, garraioan arazoak gertatzen diaz, garraioak garestitu itxen diaz bebai, argindarra edo energia garestitzen dalako, eta kuello egoteia deritzugunak kastelaniaz gertatzeiaz mundu mailako hainbat portutan, ez? Honek guztia, dakartza, lehen gaiak erostea, eta lehen gai hoien garraio guztiak gehi argindarraren garestitzea, dakartza prezioen igoera bat. Hau da, eskaria handiagoa da, eskaintza baino. Kontsumitzaileon edo langileon erosa ahalmenaren murrizketa bat. Hau da, langileok gure soldatekin pasadan urtean erosten genduna baino gutxiago erosia aldogu. Hau kontutan eukibia dugu gainera, 2008ko krisiaretik oinarte, langileen erosa ahalmena eguneko gehiada jetxi izan dela. Beraz honek areagotu itxen dau langileriaren pobrezia maila. Edo honi aurre egiteko zer egin beharko genuken? Soldatak igotzea, inflazio hori soldatetara pasatzea eta langileek gutxienez pasan urtean zuten erosalmena berbera izatea. Gehiago baldin bada, ere eta hobeto ze, kontsumoa ere berraktibatu egingo da eta guztion ekonomia modu osasungarri batean egongo litzatekela. Hortxe Julen Bollain ekonomialariaren analizia eskertzekoa da, horrelako ekonomialariek hain garbi hitz egitea eta hain ondo azaltzea gertatzen dena, ze bestela gu ere herritarrok galtzen gara, hitz handien artean, baina egoera horixe da, ze prezioek gora egin dutela, dena dela, gora egin dutela, eta herritarren erosa ahalmenak bera egin duela, eta beraz eszenatokia horixe da, langileon erosa ahalmena eta pobretzea, erosa ahalmena baxuagoa da eta pobretzea geroz eta handiagoa. Baina Julen Bollain ezagutzen du Julen, laguna dut eta asko estimatzen dut, baina Julen Bollainek eman duen azalpen, ekonomilari bezala eman duen azalpen objektibo hori, ez da nahikoa, nire ustez. Zergatik, horre funtziona dezake horrela, berak esan duen moduan, merkatu libre batean geunde, baina ez da egoera hori. Esan edut, hori ez da automatikoki horrela gertatzen. Esplikatu egingo dut. Begira, hemen gertatu da, hori guztia kontutan hartuta ere, elektrizitatearen oligopolioari baimena eman zaio espekulatzeko prezioekin. Eta espekulatu egin du. Eta nola espekulatu du? Dakizuen bezala argindarraren jatorria toki diferentetan dago, gasa da bat, baina bestea da nuklearrak, eta bestea da eolikoak, eta bat. Claro, baina zer egin dute? Garestien zen tokitik fijatu dute prezio orokorra, hau da, espekulatu egin dute, eta lapurtu egin digute, erabiltzailei dirua, lapurtu, horrela esan da. Orduan, gobernua horreta hartu zenean, da hartu zuen neurria eta esan zuen begira, orain, Madrileko gobernua, orain egingo duguna da zuen irabazia murriztu, ze gertatu zen? Gertatu zen benetako errebelio bat
oligarkia honen aldetik. Eta Sánchez Galán, esango dit izen deituraz, Sánchez Galán Iberdrolako presidentea joan zen Londresera, elkartu zen Johnsonekin, hauek egundoko errestasuna dituzte elkartzeko, eta esan zion begira zuri emango dizkizut inbertsioak. Orduan, Estatu Espainiarek kenduko ditut eta ona ekarri. Hau da, mehatxua, erabateko mehatxua. Hori ez da merkatu librea, hori espekulazioa da, botere faktiko batek egiten duena. Ondorioa, gobernu Espainiarrak atzera egin zuen. Eta berriro ere utzi ziren espekulatzen. Hori da egoera, hau ez da merkatu libre bat. Orduan, bai, lehengaien garestitzea, energia garestitzea eta garraioen krisia egia da, baina horri gehitzen zaio manipulazioa. Hau da, merkatua manipulatu egiten dute botere faktikoek, eta horiek lapurtzen digute eta berriro ere lortu dute Madrileko gobernu progresista omen denak, atzera egin, modulo txagarrian, eta beraien irabaziak mantentzea. Eta egundoko irabaziak egiten ari da Iberdrola. 200.000 milioi bakarrik daramagun denporan aurten. Hori eskandalua da. Bai, horixe izango litzateke, egoera sakonean aztertuz gero, baina ondorioak berdinak izaten jarraitzen dute, eta herritarren pobretzea hortxe dago. Bai, Julenek esan dagoen moduan, igual soldatak igotzen, hori konponduko dan, ez dakit nahikoa izango dan, ni adibidez, ez dakit nire inguruan, nire lagunera artean hitz egiten, eta holan, eurek 27 urte ditugu, 27-30, eta zeintzuk daukogu lana. Oso gutxik. Eta gainera lana dugunok, batzuk prekarietatean bizi dira, askok euren gurasoen etxean ondikon bizi dira, eta hori ezin da izan. Gure gurasoek adibidez, gure urteekin, etxe bat zuten, seme-alabak zituzten, guk ezin dugu etxe bat erosi, ez da iaia alokairu bat ordaindu. Orduan, hori zerbait egin behar da hori aldatzeko. Bai, soldata igotzea, ez? Oso erraz esaten den gauza da, baina ez dago horretarako borondaterik. Ez dira igoko, soldatak ez dira modu alderantzi, sari dira orain enpresaria planteatzen, morriztu egin behar dira, izostu egin behar direla, ikusi adibide konkretoak. Etu bazez, segundoko grebaren ondoren ze akordio firma erasi egin diete langilei, urteetarako soldatak izostu egingo dituztela eta produzioa gehitu. Hori da egoera erreala, ordan hemen ez dago ez merkatu librerik, ez askatasunik langile jentearentzako ez dago da gazteek, egoera tamalgarri hori daukate, zergatik. Oraingo kapitalismo basati honek nahi duelako, nahi ditulako oso merke eta oso erraz eskuratu sobreesplotazioa eta plusbalia ataratzeko. Hori da egoera erreala, ez gaitezen engaina, hori horrela da. Eta egoera honen aurrean, klimaldaketari aurre egiteko era berean mobilizazioa eta gizarte kontzientziazioa ezinbesteko izango da. Datozen urteetan, nola ikusten duzu egoera, lan gatazka gehiago egongo da? Datozen urteetan ez, datozen hilabeteetan ni ari naiz ikusten da entzuten da uste baiez, hala egin behar dela, labasi eta gero helak ere esate dutela greba orokor bat egin beharko dela. Seguruenik egin beharko da. Motiboak asko daude, zehaztu beharko dira, baina egin beharko da, Sánchez Galanek hori egiten badu lotsari gabe, herri langileak ere zerbait egin beharko dugu, ez da? Bistan da. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote, eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat,